Hola, Uno, Kaixo, Egunon. Daros las gracias desde el Ayuntamiento por acudir a esta rueda de prensa y sobre todo al grupo de Altza Burua por esta iniciativa en la que, como no, el Ayuntamiento va a colaborar y va a estar ahí presente. En principio está dirigido a niños y niñas de 8 a 16 años, ahora os explicará él más detenidamente, pero bueno, los espacios en los que el Ayuntamiento va a poner la pegatina para que puedan utilizar el teléfono o algún móvil que se tenga, va a ser la Casa de Cultura, el Gazteleku, el Polideportivo. También, una vez que se abra el Achobacar, también podré hacer uso. Registro, aquí abajo, lo que es la entrada del ayuntamiento, Policía Municipal y el Centro de la Mujer, ¿vale? Y bueno, doy paso a ellos para que hagan la presentación. Bai, ez da gauza berria, ez dugu guk asmatu, ez? Altzaburua mugimendua da, Euskal Herrian da, Euskal Herritik kanpora ere dagoen mugimendu bat, e, umei telefono mugikorra emateko momentua atzeratzea bilatze duna. Nik uste dut gaur egun inork ez duela zalantzan jartzen, telefono mugikorrak kalte asko dauzkala, helduentzako ere bai, segun nola erabiltzean, baina nabarmen umeentzako, ez? Beraien garapen fase hortan, ez? Oraindik aurre nerabe gazte dian garaian, telefono batek egin ditzaketen kalteak, dia kontaezinak, ez naiz hasiko hemen zerrendatzen, esan nahi dute, eduki txarrak jaso ditzakete, baina baita ere beraien kognitiboki eta psikologikoki eta kalte asko sortu ditzake. Eta, gu guraso kezkatu batzuk geha, eta nahi duguna da, gure seme-alabak telefonoa zenbat eta berandugo jasotzea, ezta. Orduan, gertatzen zaiguna da, telefono mugikorra, askontzako jostailu bat besterik ez da, baina telefono mugikorra hain zabaldu egoteak erantzute jo behar batzui. Eta guk Altzaburuak oso garbi dauzka, bi beharri bereziki erantzute diela telefono mugikorrak. Batetik, gazteek sentitzen duten beharra, beste gazteek daukatena edukitzeko, edo beste gazteak bezalakoak izateko. Orduan, beste gazteek telefono mugikorra badaukaten, nik ere nahi dut. Hori da behar bat, oso indartsua, eta familietan gaur egun ikeragarrizko indarra daukana, ez? Semeak nahi du zerbait, alabak nahi du zerbait, eta ia nordan gai horri uko iteko, ez? Eta beste aldetik dago beste behar bat, garaiakin oso lotuta dagona, eta da gurasoak leheno baino askoz eremu zabalagoan ibiltze dira umiak, ez dira etxe bueltan ibiltzen, ez dira herri txiki batien ibiltzen, ibiltze dira beste eremu batean, eta daukagu informazio asko, eta orduan sortze zaigu bildurra. Segurtasuna, nun daude umiak, ze egiten, zeinekin daude. Eta telefono mugikorrak kasu batzutan emate du sensazio bat, segurugo daudela, komunikatuta daudela, ez? Badakigu nun dauden, ezta? Eta hori da bigarren beharra asetze duna ustez telefono mugikorrak, ezta? Eta orduan, aurreneko beharra konpontzen zaila da, beste muek telefonoa bali daukate, baina bigarren beharrari erantzuten saiatze da ekimen hau, alegia. Umeak komunikatuta egotea nahi dugu, deitu alizatia, aizu arazo bat daukat, ez dakiz tal, iritsi naiz, utzi dizai egun telefono bat, hori egin aldezaten. Bereien telefonoa eduki gabe. Eta hori da, gurea erabili dezakezu kanpaina horren funtsa. Orduan, nondik hasi? Logikoa dan bezala, lasarten aterpeatik hasi ginen. Alde batetik esan behar dut, aipatu du Maitek, udalak hasieratikan guk proposatu genionean, esan zigun berak ere parte hartu nahi zula, eta 6 edo 7 egoitza jarri ditu baita ere pegatina hau jarriko du, eta telefonua eskuragarri jarriko du. Hori, hasiera batean ez zegoen gure aurreikuspenetan, así que horregatikan postutze gea. Eta guk jun ginen zuzenean aterpeara, zekan aterpea
momentu enten ez dakit seguru, baina 80 bat bazkide edo badauzkala sarten, eta, bueno, esaten nun, ja, komertzio mordo batetan pegatina jartze badegu, eta gurasoak pegatina hori ikuste badute, ba, bueno, edukiko dute arrazoi bat, pixka bat, mobilaren beharra, telefono mugikorran beharra, ba, pixka bat, ez zera, txikigua izateko, ez? Pixkat helburua hori da. Eta, bueno, ba, eskertu behar dugu, baita ere, aterpeari eskertu behar dugu, ba, bereiek hasieratik esan ziguten, baietz, elkarte bezala, por supuesto, bereiek parte hartu nahi zutela, eta horrego nahi zutela, eta gero, ba, ja, normala dan bezala, saltoki bakoitzak erabaki behar du, ez? Eta, bueno, ba, hor batzuk apuntatu dira momentuz, baina, bueno, nik ez nuke atia erabatitxi nahi, zetikan, ez dago epe bat, ez da gaur arte apuntatze dianak badaude eta bestiak ez, baizik. Bueno, nik uste dut urrungo hilabetetan zabaltzen juleikela. Jendeak ikuste duenean nola funtzionatze duen, eta espero arazorik ez egotia, ba nik uste dut zabalduko dela. Eta ez dakit, hori da dana, eskarrik asko, eta ez dakit aterpeakoak, bai. Bueno, primero felicitar al Segura por la iniciativa, Juan Luis al frente, y bueno, pues nos parece una iniciativa bastante interesante, ya que vemos a críos con una edad que no deberían de tener este tipo de dispositivos, ¿no? Desde Aterpea, evidentemente, todo lo que sea colaborar, se colabora. En un principio tenemos 23 comercios que posiblemente se irá extendiendo a lo largo que la iniciativa esta vaya funcionando. Y bueno, pues creo que no hay ningún comercio que se niegue, evidentemente, pues a hacer este uso de llamar al teléfono, ¿no? La educación empieza, creo que por arriba. Nosotros al final lo que hacemos es intentar pues, que se frene esta adolescencia pues, que sea tan agresiva con los teléfonos móviles. Y bueno, pues pienso que, vamos, que no va a haber ningún problema y que todo va a funcionar como un reloj, vamos, no pongo en duda de que esto irá bien. Y felicitar lógicamente al Ayuntamiento de la Sarteoria por acogerse a todas estas guerras, que son guerras, guerras del presente siglo, ¿no? Bueno, esan nahi dut, altxaburua mugimendu hontan, gaudela Lasarteko 3 guraso elkartiak. Ez dakit hori ez dut aipatu, Landaberri Garekotxea guraso elkartia, Sasoeta Zumaburu guraso elkartia, eta Oriarte guraso elkartia ere bai, naiz da, ba, zoritxarrez, ja Oriarteko ikasle gehienak badaukaten mobila, baina gure ez dakit, misioa edo gure bisioan, ba 16 urtera arte behintzat mobila atzeratze hortan, ba, ez dakit, beste herri batzutan esate digute lortzen nahi diala atzeratzea benetan, eta DBH bat bintik leku batzutan kasi desterratua dago mugikorra, eta DBH 3 laun ere erabilpena ba, askoz gutxigo da hemen baino, eta orduan, ba, bueno, hau hasi berria da, gu jundan kursuan hasi ginen honekin, orduan pentsatze dugu, ba, urrungo urtetan, ez dut epe bat jarriko, ba, gauza beste erabatekoa izaten jungo dela. Bueno, y para que este objetivo se cumpla, vemos la importancia de que cada vez se implique más gente, entonces hacemos un llamamiento para que, bueno, pues que se implique más comercios y que se implique más gente para que esos aitas y esas amas pues tengan la seguridad de que sus hijos y sus hijas puedan tener un teléfono al que llamar y ya no tener la excusa de tener que comprarles un móvil, ¿no? Así, cumplir objetivo cumplido. Hoi da. O sea que, bueno, muchas gracias por todo y yo creo que listo.